Urte bat pasadan, Arnaldo Otegi aski utzi zutenetik. 2016ko martxoaren batean zeharkatu zituen Logroñoko espetxeko ateak. Zain zituen jarraitzaile eta hedabide ugarien aurrean. Lehendakaririk onena Euskal Herrian, herria, gora zuek! Ikusmira handia zen orduan, eta urte beteran, berria, Otegirekin egon da. Urte honen balantzea egin eta etorkizunari nola begiratzen dion jakiteko. Sei urte egin zituen kartzelan azken espetxealdi horretan Otegik, eta Euskal Herrian egoera politikoa oso desberdina da gaur egun, baita gatazkari dagokionez ere. Ondori dakienez, nik uste dut lan handia egiten ari dela horretan ere, eta esan nahiko nuke guretzat oso funtsezkoa dela Euskal preso politikoen kolektiboak egingo duen eztabaida hori, eta beraz gu errespeto guztiarekin ikuste dugu eta onartuko dugu erabakitzen duena. Desarmearen inguruan ere esan nahiko nuke Luosoako operazioak argi frogatu zuela bi estatuen partetik ez dagoela inongo interesik desarmearen esparru horretan, baina baita ere azpimarratu nahiko nuke gero eta gizarte zibilaren esparru zabalak horrekin konprometituta daudela eta nik uste dut hori dela bidea. Eta horretan lanean ari direla eta horrek fruituak ekarriko dituela, ez. Eta relatoaren inguruan esan nahiko nuke gauza bat eta azken astetan egon den kalapitekin lotua, ez. Ezker independentista borroka armatua kendu du ekuazio politikotik. Ezkera independentistak eta kasu honetan ezkera bertzaleak onartu du eragindako mina eta onartu dugu ere sufrikarioan daukagun ardura, eta gainera pres gaude eta konpromisoa daukagu horretan urratsak egiteko. Garaia heldu da ere beste biolentziaren ardurak eduki dituztenak urratsak egiteko. Ez batzuk besteen kontrako argudioak edukitzeko, baizik eta termino eraikitzaileetan errelato inklusibo bat eraikitzeko herri honetan. Atera eta sei hilabeteran Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak egin ziren, baina hauteskunde batzordeak Otegiri ezion EH Bilduren lehendakari gai izaten utzi. 2021ko otsailaren 28 arte kargu publikorik ezin duela izan ebatzita. Kanpainan ordea asko parte hartu zuen eta ekitaldi ugaritan ikusi zitzaion Miren Larrion, Jasone Agirre eta Maialen Iriarterekin. EAJ-ak aize irabazi zituen hauteskundeak eta EH Bildu bigarren izan zen. Azken unean jeltzaleei irabakigarria den ezarleko bat kenduz. Azken urte hau oso azkar joan da. Dakaten inpresioa da lan asko egin dugula. Asko bidaiatea tokatu zait, hiru hauteskunde kanpainetan parte hartzea ere bai, bidaiatzea, eta gero etxeko lan handiak eduki ditugu, lehenik ezkera bertzalea reordenatzen, eta gero esperientzia polita izan da niretzat ere EH Bildurena, alderdi ezberdinetako jendearekin lan egitea, horren inguruan hausnartzea, zer izan behar den fronte zabal hori etorkizunean, eta esan dezaket, bueno, urte batean, oraindik orain lan asko gelditzen bada egiteko ere, gauza asko egin ditugula, gauza asko gertatu direla, eta esan dezakegu oinarri polita jarri dugula datorren urtean estatugintzaren faseari aurre egiteko. Datorren urtean 60 urte beteko ditu, eta Euskal Estatuaren egitasmoan du begia jarria. Konplizitate asko josi beharra dago, baikor ageri da Otegi. Bai, estatugintza fase horri aurre egiteko lehenik eta behin ezker soberanista bere indarrak metatu behar ditu. Guk esaten duguna da estatugintza fasea ireki behar baldin bada prozesu hori ireki behar dela, prozesu soberanista bat, eta momentu honetan ikusten dugu horretan gaudela EH Bilduko alderdi politikoak, baina baita ere herri mugimenduak, baita ere sektore individualak eta baita ere hori ikusten dugu gehiengo sindikala. Eta beraz nahi dutenekin hasi behar da bidai hori. Bidai hori inkluyente izateko bokazio eduki behar du, eta beraz ez ditu mugatu behar aurretik zeintzuk egongo direna ez, eta bigarrenik beraz zabala izan behar da, eta hirugarrenik esan nahiko nuke prozesu hori ezin daitekela idatzi alderdien artean, ezin daitekela EH Bilduk egiten duen proposamenak, baizik eta guztien artean egin beharreko ibilbide horri bat dela martxan jarri beharrekoa, eta uste dut heldu dela, garaia heldu dela halako lanari ekiteko eta horretan gaude.